Hementxe, British Camper reseta berria. Osagaiak. Patata, baby potatoes. Gurina. Eta albada, batzu jakin. Albal papera. Garagardua. Eta txakurra bueltaka. Bueno, albal gainean jarri patatak, baby potatoes, da mantekila pixkat egin, gainean, tra. Gero, itxi ondo, bildu, opari ba bezala, zirrikitoik ez jatzeko, eta zirrikitoa daola zalantza balin badago, ba, gehiago jarri. Hau, labe baten efektua ingo du. Gero, parrillan erreko du. Hola, itxi ondo, da, jazta. Guain parrilla piztu behar deu. Kamara, korta. Bueno, guain parrilla piztu behar deu. Hortako, supermerkatura jun, Inglaterran Coop, eta instant barbecue. Eosi, hementxe hartzen du. 2 pound eta erdi, merkea merke. Piste aguaz, hola dator, nila irekita dakat, kartoiak kendu, azpilan zehose jarri, harrilla o zehose, bestela kalentamiento planetario egiten deu. Ez da komeni. Da, honek ja, zua man. Metxerua ez dator, kitan. Hau ekarrin behar da, txetik. Da, hola, zuta jarri. Ordu erdian, aragila, listo. Jakin, holako parrillak, badiala, hau da tamaino mini, da txuletoiak eta iteko, badala tamaino XL. Baina itxoin inbiar deu. 20 minutu bateo. Publicidad. Bueno, parrilla listo da hola, eta listo dago zua estakanian eta kia. Kia oso ondo mitxillen kontra. Mitxillak, espadakizue, dia, hemen da bezen euli hosti batzuek, horratzan punta baino txiki jau dia, eta kia ondo dator haiek bialtzeko. Ego bestela, hau eman, azalian, mitxi, matxik. Bueno, mitxillak ez da be, parrilla berua dago, eta hoenin behar deu, lehenoko patatak, ondo bilduta, parrillan, zuzenian. Eta aprobetxatu tartia jartzeko, amengo aragila, Coopen erosita. Zose ona balin badake, hemen Eskozian eta Inglaterran aragila da, parrilletako. Bueno, jarriko deu. Zuzenian, hamburguesa bat, tritra, tea, zuzenian, pipa, gatzi gabe eta zerri gabe. Jarriko deure bai brotxeta pare bat, hementxe, brotxeta, bat hementxe, eta bestia aldabenian. Eta hortxe, pare bat saltxitxa, Koopekoak ebai, ona. Ez da gizerrekin indadon, baina guztua jaten dugu. Hola, lotuta da bez. Tras. Justu. Tras. Da. Hau martxantzio. Guain, lehen osan deun osagaia, importantia. Garagardua. Iten dan bitartian, tragoa ematen jun. Bueno, eta hause da emaitza. Listo dakau, hemen patatak denbo pixka gehiago lagako du, 5 minutu gehiago. Hola, 20 minutu nahiko izateia. Brotxetak listo, hamburguesare bai, saltxitxak, eta hemen porru patatak. Hemen, zose ona dake, sobreko porru patatak eta txampiñoien kremata oso ona. Vale. Hautzaria, ura bota, ur berua bota, erain, da, listo. Guain ingo deu, enplatau. Vale, hortako, kanpainako platerak,
Mentxe, plata hau, hola txukun, bat, bi, hemen beste bat, bi, hau zati ingo deu, da bide batez ikusi, barrotikan inda daun. Tra, aitu, ze jugo, eharra dakanot. Vale, perfecto, tiki. Ta, guain ingo deu hori, a gusto de consumidor, mayonesa eta ketchupakin. Ta, hauxe da dana. Gero ikusiko deu patatak nola atea dian, denbo pixka gehiago behar duta. Honekin hasiko gea. Porru patatak eta brocheta, salchicha eta hamburguesa. Bueno, pasadia 20 minutu, patata be, listo dengo dia. Ikustezue, bitartian jarri deula haragi gehiago, ez gozia pasatzeko. Orduan hau, kazola bate atea, ireki, kontuz, erregabe, hemen albala fuera, hau ez joango, amentxe, behitu, patatak, xamurrak, egosita mantekillakin, ireki hola, ikusi, ze efekto, patata, egosilla, mantekillakin, eharra, usua, hau ja, laterea eta han. Eta ez da hogeio, hause izan da, British Camper reseta. Osagai nagusia gogoratu. Barbecue, okela, patatak eta holako paraje zoragarria. Plano nagusi batin da, sakabo. Hurrengo arte, Britainiatik. Eta astu gabe, ardua, Muriel, Rioja, amentxe, Inglaterran. Irekingo deu, importantia hau, ekartzea sakakortxua, bestela, komerillak. Tritra, guain, inbiar deu, zahatatea, alik eta gehiena, danak enteratzeko hemen arduakin afaltzen deula. Japa! Muriel, kopatxua. Bakarrik ez da egon bihar. Bigarren hai, bikoti hai, ere hai, ametxe ere bai. Hoi da. Hartu nerea, osasuna, zapakea.